ezkera bertzalea ezkertiar eta bertzale izatea baino asko gehiago da, ez? Ezkera bertzalea badu traiektoria historiko bat, badu estrategia historiko bat, badu lan instituzionala ulertzeko era bat, badu masa borroka ulertzeko era bat, badu antolakuntza eta konpromisoa ulertzeko era bat, eta niretzat hori da ezkera bertzalea. Ezkera bertzaleko kide esanguratsua da Arnaldo Otegi. Abertzaletasunak bizi duen krisi politikotik ateratzeko politikari eraginkortzat jotzen du asko. Egungo blokeo egoera gainditzeko ezkertiar independentisten ekimen bateratua egituratzea lehenesten du. Lizarran sortu genituen baldintzak egoera aldatzeko, eszenatoki demokratikoa berreskuratzeko, azkenean demokrazia berreskuratzeko Euskal Herriarentzat, estatuak berregokitu zuen horren aurrean bere estrategia, eta esan behar dena da estatua lortu duela askapen prozesu hori blokeo batetara eramatea. Gu pentsatzen dugu herri honetan baldintza sozialak eta herritarrea badirela aldaketa politikorako eta hori ekidin nahi duela estatuak, ez? Nik esaten dudan bakarra da, hemen Euskal Herrian badura nolabait ere lau tradizio historiko, ez? Urtetatik datozena gainera. Dago sozialista autonomista espainola, dago eskubi espainol foralista izan daitekeen UPN eta PPren inguruan, dago autonomismo abertzalea, PNV-en inguruan mugitzen dena, eta bada ezkertiar eta abertzalea garenak, independentzia zaleak eta ezkerrekoak. Eta nik egiten dudan hausnarketa da, famili guzti horiek, tradizio historiko guzti horiek, itun bat sinatu behar dute herri honetan, nun proiektu politiko guztiak egingarri egingo duen marko juridiko politiko bat osatzen duena. Abertzaleen artean elkarlan egon behar da, noski, bloke independentista bat egin behar da, noski, baina hemen ez dago gatazka gainditzerik abertzaleen artean. Bai, nik uste dut, gu planteatu izan genuela bazegoela erronka bat, maiatzaren 21ean, eta orain badago bigarren erronka bat, bada Europara hauteskundeak, ez? Nazioarteari protagonismo handia ematen dio Arnaldo Otegik Euskal Herriko gatazka konponbidera eramateko. Horretarako, Bruselan, bozgorailua berrezko jotzen du eta iniziatiba internazionalista babestuko dute igandeko hauteskundeetan. Dudarik gabe, ezker abertzale ilegalizatuan itxaropena sortu duen zerrenda da Sastrek buru egiten duena. Alde batetik aukera daukagu Alfonso Europara eramateko, Alfonsok Europan egoera antidemokratiko hau salatzeko, Europako komunitatea implikatzeko soluziobide baketsu eta demokratiko batean eta negoziazio eta elkarrizketa prozesu bat berreskuratzeko aldarrikapena egiteko. Orduan, ikusteko dago, baina nik bai uste dut Alfonso bezalako edo halako nolabait ere izen handia duen pertsona bat posible izatea Europan denuntzia hori eta salaketa hori egitea lagunduko lukela, ez? Ni badakit, Estatu Espainolaren kultura politikoan oso ikua dela gezurra eta gaina gezurretan sinistea, eta, bueno, Estatu Espainola da, Estatu bat, non pikareska genero literario bilakatu dute, hau da, trampa egitea genero literario bilakatzen den herri batean, ba, kultura badakigu zein den, tramparena. Ezkera bertzaleak, ez du momentu honetan bide irekirik pesoerekin. Eta eukiko balu, izango zen gatazka gainditzeko, gu, alderdi sozialistarekin, edo alderdi popularrarekin, edo UPN-erekin, momentu eta fase politiko honetan itziten balin badeu, da bakea ekartzeko herri honetara. Eta beraz, itunik ez dago horren inguruan bestela bakea eginda egongo zen. Udazkena zitzaropentsu mintzo da Elgoibarkoa. EAJ ezkerretara dauden alderdi abertzalen arteko batasunak edo poloak egoera aldatuko duela uste du. Ez dut esaten presarekin egin behar dela. Egin behar da, urrats sendoak egin behar dira eta oso pentsatuak egin behar dira. Baina ezkera bertzaleak kapaz balin bada, alde batetik, ekainaren 7an nolabait ere frogatzeko hor dagola eta indarrarekin dagola. Eta hortik aurrera, planteamentu konkretuak egiten baldin baditu, bloke baten estrukturatze, kakotxen arteko estrukturatze baten inguruan. Gutxienez, nolabait ere elkarlanerako bide hori hasten. Eta barren, baldintzak ere sortuko direla, hitz egiten dugunean polo, bloke, alternatiba horren inguruan esaten ari garena da. Bada herri abertzale bat ezkerrekoa, ez dagoena ordezkatua sigla bakarrean, hor dago, greba orokorrean egon zen, beste egunean, horrek behar du alternatiba zehatz bat. Eta alternatiba zehatz horrek gure ustez behar ditu hiru ingrediente. Batekoa, aurrerakoia izan behar da, eta beraz PNV-ren
klase poziziotik ezkerrera egon behar da, baina lata ere, nola baita ere, interklasista izan daiteke, baita ere. Bigarrenik, behar du estenatoki demokratiko nazional bat aldarrikatu, eta behar du estrategikoki estadu bat aldarrikatzen inungo konplejorik gabe, eta behar du ere bai negoziazio eta elkarrizketan aldeko apustu egitea. Nik uste dut udazkenari begira plantatu behar ditugula gure erronkak, udazkena gertu dago, ematen du oraindik udaran gaudela, baina politikan hilabetea pasatzen dira oso erratz eta oso azkar, eta nik uste dut gu badaukagula erronka bat, ezker abertzale bezala, eta da nola estrukturatu egiten dugun estrategia eraginkor bat markoaren aldarrikapenetik baino marko hori gauzatze bidean. Gauza guztiek, seguraski, jendeak nahi duen baino geldoago joango dira, baina gauza guzti horiek egiten baldin baditugu, baldintzak ere sortuko dira urrats berriak egiteko.